Eta, bueno, gure txanda heldu da. Leno, esan dizu dugu zentzu behar, baina, bueno, igual baten bat berria dago, berriro errepikatuko dugu zentzu behar, eta zer egin den egiten. Agus, azuetan inguru ikastetxeko guraso elkarteko kidea bada, eta marako egitarako zeoze berezia prestatu genuen, eta hemen dago gure lana, bai tailerrak eta bai irratsaioa. Oida, hor dauzkagu, guraso elkarteko gainontzeko kideak, tailerretan uneekin eskionak egiten laguntzen, logopexia, puntxera, pilotz formako hemengo simbolo hau. Aurpemia margotu, karetak egin, liburutegi txoko bat ere pentsatutak dute, baina horrelako egin txepelarekin beste aukera batean pentsatu behuztea. Eta guzti horrez aparte, irratsaio hau. Irratsaio hau ere antolatu dugu, eta zergatik, lasarte horian badagolako irratsaio euskaldun bat, saso eta zerratu egiten dara. Irratsaio hau Sasoeka ikastetxean egiten da, ostiraleo. Egundago institutu bost sintonian entzun dezakezue, eta horreak egindako irratsaioa da, berak dana prestatzeo. Seguru gu baino hobeto moldatzen dira irratsaioan. Gaurkoan ere saiatuko gehu hemen parte hartzea urritzen. Ez da erreza, azkenean, han eskolan gila barruan daude, gero lasaian hemen berriz da plaza, jende asko, bueno, guan ere saiatuko gara, beraien parte hartzen izaten, beraien begira, irratsaio honen protagonista. Horrek